Adunako Belkoain mendian auzolandegi egiten ari dira gerra zibileko erresistentziaren oroimen eta aztarnen bila. Gaur instituzio ezberdinetako ordezkariak izan dira auzolandegiko lana ikusten. Arrantzadi Zientzia Elkartea, UEU, Udalbiltza, Aduna Asteasu eta Zizurkilgo udalak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera antolatu dute bigarren urtez auzolandegia Belkoain mendian. Daude 18 gazte, orduan saiatu gea, 18 urtetik 30 urte bitartekoak, eta saiatu gare bai parekideak izaten, batzi neska daude, batzi mutil, eta Euskal Herriko, Hego Euskal Herriko 4 herrialdetako gaztea dira. Momentu honetan ari dira gerra zibilean erabilitako lubaki bat indusketa egiten lubaki batean. Eta orduan ari direna da garbitzen eta era berean saiatzen aurkitzen zarresto arkeologikoak, garaikoak, eta orduan ari dira saltzen desente hori balak, askilloak, argadoreak eta horrelako gauzak. Azkenean 15 egun dira, lubaki asko dago, zona asko dago lantzeko, denbora pasala ere guk ere informazio gehiago eta hemengo historia osatzen juten geha urtero. Eta bai, lehen urtean egin zen lubaki bat eta beste baten zati bat, eta aurten zati hasi ziren horren hori bukatu dute eta beste berri honekin hasi dira. Hemen auzolandegia beraientzako udako auzolandegi akademiko batzu bezala dira, eta orduan beraiek goizetan indusketak egiten ari dira lubakietan, baina gero ere hitzaldiak jasotzen, beraien lanketa ere da hiru herritan Aduna Zizurkilgo eta Asteasun testigantza jasotzea, eta gero ere irteerak egiten dituzte asteburuetan eta horrela gerra zibilaren inguruko beste zonaldetara, adibidez Elgetara eta horrelako tokitara hango historiak eta ikusteko. Belkoain mendian, 1936ko abuztuan eta irailean, Sasetako erresistentzia gunea egon zen. Altxamendu militar frankisten kontra antolatutako Euskal Erresistentziaren mugarria izan zen. Bertan, 100 biktima inguru izan ziren. Auzolandegiarekin besteak beste, memoria historikoa gorde nahi da. Bigarren urtez, Arantzadi Udalbiltza, Adunako udala eta Foru Aldundia laguntzen dugu udako lantalde hau, Espainiar Gerra Zibileko lubakiak berreskuratzeko aztarrategi honetan, Adunan, eta gure asmoa, iniziatiba hau, ekimen hau laguntzerakoan da memoria historikoa gordetzea, berreskuratzea, eta inoiz ahaztu ez dadila zer gertatu zen hemen, nola demokrazia suntsitu intzuten, nola Euskaldunon askatasun guztiak zapaldu zituzten 40 urtez, berriro ere gertatu ez dadin. Auzolandegian, 18 eta 30 urte arteko gazteak ari dira parte hartzen. Uztailaren 7an hasi ziren lanean, eta hilaren 20 arte egongo dira bertan. Aztarnak aurkitzea da beraien egiteko nagusia. Gu etortzen gaunea goizten goiz, eta hau atzo hasi ginen iten, orduan 2 egunetan indeun lana da. Eta hemen indeuna da, gure helburua azkenen da lubakik azalera teatzea, eta memoria historikoa pixka gogoraztea 3 herri hauetakoa ez. Eta usten duzuen bezala indeu pixkat zuhaitzek eta sasik eta garbitu. Eta, hola ikusten ziren, azalen harri gutxi ikusten ziren berez, eta zulo bat ikusi daike nola garbitu den pixkat lubakie, eta azalduan, hau. Eta, tarten azaldu die baita kaskillo batzuk, bala batzuk, eta gudarik bere momentu erabeliko zituzten material batzuk, eta hori da gure lana. Nahi anima guztiaten klasen, nik historia ikastet, eta klaseko batzuk etorrik gara. Eta ez dakit azkenen gure saltxan gaude, historiako ikaslek izan da, eta ez dakit guztabiten zaigu eta hementxe gare.